asokak euskal kulturari eta euskal kulturak gizarteari. Jasotzeko lehendabizi eman egin behar da. Eta sarritan ematen duguna baino gehiago jasotzen dugu. Azoka zentzu horretan eskuzabala da. Dirutan bueltan datorren inbertzioa eta zenbakietan neurtzea zaila den aberastasuna ematen digu. Horregatik aldarrikatu nahiko nuke, euskal kulturan inbertitzeak merezi duela. Euskal kultura ondarea da, etorkizuna da. Eta gaurtik hasita, aldia ere bada, euskal kultura bizitzeko aldia. Ongi etorri beraz eta gozatu guztiok sormenaren lurraldeaz. Eskerrik asko.